Bueno, arratsalde on guztioi, eskerrik asko a todas y a todos por venir, tanto a la gente que se ha acercado del municipio como a la gente que ha venido de todo Uribe Kosta. Hoy queremos protestar contra el parking de Ibargüengoa, pero queremos darle también un enfoque más global y denunciar la actitud autoritaria de este alcalde, además de su fijación por las obras faraónicas y su obsesión con acabar con los espacios verdes de Getxo. Para ello, hemos llegado hasta aquí partiendo desde cuatro puntos clave de nuestro querido municipio. Desde Romo hemos denunciado la imposición de este equipo del gobierno, que quiere derribar la antigua Nagusien Etxea para encerrarlos en esa jaula de cristal que ellos llaman la Aula de Cultura de Romo. El parking de Ibargüengoa es también una imposición que insiste en llevar adelante pese a la fuerte oposición vecinal. Desde Algorta hemos dicho que ya bastan de obras faraónicas. Llevamos 9 años con el Getxo Antzoki en obras y los que quedarán. ¿Cuántas veces hemos escuchado eso que en 2 años estaría acabado? El parking de Ibargüengoa o la Romoko Kultur Etxea son 2 ejemplos más de obras faraónicas. Desde el barrio de la Humedad hemos denunciado la destrucción de los espacios verdes que está liderando el alcalde. Además, cabe mencionar que hoy esta columna ha portado azadas en honor a las vueltas que se destruyeron hace 2 años. El parking de Ibargüengoa también es un ataque contra el medio ambiente, ya que quiere destruir los importantes acuíferos que están en la zona y enterrarán los árboles y huertos para siempre. También queremos agradecer a todos los nekazaris de toda Vizcaya que se han acercado a esa columna. Por último, desde Andramari hemos denunciado que el parking de Ibargüengoa no es más que una excusa para urbanizar todo el barrio. En el 2007 demostramos que no queremos que nuestro barrio se llene de cemento. Hace 3 semanas, el 21 de octubre, lo volvimos a demostrar, logrando recuperar Tosu y parar temporalmente las obras del parking. Y hoy también hemos hecho una demostración de fuerza a favor de nuestro barrio. Y Manol, de una vez por todas, ¿cuándo vas a escuchar al pueblo? No al parking de Ibargüengoa. Andramari ez ikutu! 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 Bakoitza doinu baten igual. Eskerrik asko benetan. Gaurkoa bai Ibargüengoako parkingaren kontrako manifestazioa izan da. Baina gaurkoan ikuspegi zabalagoa ere eman nahi izan diogu. Azkeneko urteetan Getxoko alkateak izan duen jarrera autoritario, faraoniko eta berdeguneen aurkakoa salatu nahi dugu. Horretarako 4 zutabetan etorri gara udalerriko puntu desberdinetatik. Erromotik inposaketa salatu nahi izan dugu. Bertan udaletxeak nagusien etxea bota eta gainean etxeak eraiki nahi dituelako. Nagusien iritzia errespetatu barik. Ibargüengoako parkinga ere inposaketa da. Auzokideok hori nahi ez dugun arren proiektuagaz aurrera jarraitzen dutelako. Algortatik proiektu faraonikoak salatu ditugu. Getxo antzokitik hasita hain zuzen ere. Eraikin honek 9 urte daramatza obretan eta ez dakigu ondino noiz amaituko duten. Zenbat urte daroagu entzuten 2 urteren buruan bukatuko zutela? Zer esanik ez, Ibargüengoako parkinga ere obra faraonikoa da. Hezetasuneko auzotik inguruagiroarekiko udaletxe honek daukan errespetu falta salatu nahi dugu. Hor zeuden ortuen omenez, zutabe honetan hainbat aitzur eta zarda eraman ditugu. Eskerrik asko Bizkaia osotik etorri zareten nekazariei. Ibargüengoako parkinga ere sarraski hutsa da. Bertan dauden akuifero oparoak suntsitzeaz gain, bertako hortu eta arbolak behin betiko lurperatuko baititu. Azkenik, Andramaritik Ibargüengoako parkinga Andramariko auzo osoa urbanizatzeko aitzakia besterik ez dela adierazi du. 2007an gure auzoa zementuz betetzerik ez dugula nahi erakutsi genuen. Duela 3 aste, urriak 21ean, berriro erakutsi genuen hori. Tosu berreskuratu eta Ibarbengoako parkina behin-behinean geldituz. Gaur ere, indar erakustaldi bat egin dugu gure auzoaren alde. Imanol, noiz entzungo duzu herriaren ahotsa? Ibarbengoako parkinari ez, Andra Mari ez ikutu! Zarete baina gurekin alferrik, argi dugu ez dugula nahi zuen porlanik, Tosu ez da hilik, ez gaude geldirik, ez dago ezer herriak lortu ezin duenik, Tosu ez da hilik, ez gaude geldirik, ez dago ezer herriak lortu.